Baian Bai Fundazioak ABE azterketak izeneko aplikazioa garatu du. Aplikazio honek helburu bikoitza du. Batetik, ABEren B1, B2 eta C1 azterketak prestatzen zabiltzaten ikasleak lau hizkuntza trebetasunetan trebatzen laguntzea, eta bestetik, zure egungo euskara maila diagnostikatzea. Behartzen duen guztia, klik bakarrera. Garatu berri dugun ABE azterketak izeneko aplikazioa erabiltzean, ariketa sorta bat baino askoz ere gehiago aurkituko duzu. Izan ere, lau trebetasunak lantzeko ariketak aurkezteaz gain, diagnostiko osatu bat eskainiko dizu, ABE azterketetara aurkezteko maila egokia ote duzun, ekin dezazu. Aplikazioak diagnostiko modulo bat dauka, eta bertan hainbat estatistika izango dituzu eskura. Egindako probak, gainditutako ariketen batez besteko puntuazioa trebetasunez trebetasun bereizita, probak lehen aldiz egitean lortutako emaitzak. Diagnostikoa osatzeko, ABEren azterketa ereduez gain, aplikazioa Baian Bairen mailaketa proba egokigarriaz baliatuko da zure maila ebaluatzeko. Lau trebetasunak landu ahal izango dituzu. Irakurmena eta entzumena doakoak dira eta zure eskura dituzu nahieran erabiltzeko. Zure postarekin, aplikazioan izena eman besterik ez duzu erabiltzen hasteko. Prestatuta ahal zaude B2 edo C1 azterketa gainditzeko, aplikazioan izena eman ostean, aplikazioera sartu eta zeure maila aukeratu beharko duzu. Lau aukera aurkeztuko dizkizu, lau hizkuntza trebetasunak lantzeko. Irakurmena, entzumena, idazmena eta mintzamena. Zuk zeuk erabakiko duzu zein arlo landu nahi duzu. Behin ariketa mota aukeratuta, trebetasun horri dagozkion ariketak aurkeztuko zaizkizu. Eta nahi duzun ordenan egin ditzakezu. Ariketa hauek aurreko urteetako ABEren azterketa ofizialak dira, eta ABEk Baian Bairen esku jarri ditu aplikazio hau garatu ahal izateko. Baina egokiena ABE azterketak zuk zeuk probatzea duzu esteka honetan sartuz. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu, baby.com webgunera jo dezakezu.